Banan-bana deitu dituzte hor danborradan parte hartuko duten 50 konpainietako danbor nagusiako holtzara. Gaur, konpainia guztietako ordezkariak izan dira aurkezpen festan, badakite denek zer egin behar duten. Esan agur edo kaixo. Dirigitu nire konpainiari oso ondo egiten dutela eta horrela egitea igandean. Ordu beteko ikuskizuna izan dute, pailazoak, Donostiako gimnasia erritmikoko taldea, hokeiko jokalariak, denek eman dizkiete animoak iganderako, baita ETB bateko Marikrusek ere. Aurten gainera hiriaren suntxiketa eta berreraikuntzaren bigarren mendeurrena ospatzeko aintzinako martxa ikasi dute guztiek, ez omen da jotzeko zaila. Baina hor danborradan protagonista bereziak EASO ederra, generala eta danbor nagusia dira. Guztiek izan dute euren laguntzaile eta konpainietako ordezkarien babesa. Alkatearen hitzak ere jaso dituzte, baina argi dute euren mezua. Musika entzuteko ondo, konpainia guztietako zuzendariei begiratzea. Danborrak oso gogor jotzea eta ahalik eta gehien disfrutatzea. Eta aurkezpena amaitzeko lehen aldiz 2013ko festan San Sebastian martxa jo dute danbor jole guztiek batera.